Euskal Autonomia Erkidegoko zenbat lehendakari gogoratzen dituzu? Ona zortzi datu hauek hobeto ezagutzen. Lehendakaria Euskal Autonomia Erkidegoko gobernuburua da 1936-tik, bigarren errepublikan Eusko Jaurlaritza sortu zenetik. Lehendakari postuari luzeen eutsi diona Jose Antonio Agirre da 23 urte zaintzu zen, horietatik 22 erbestean. Agintean epe laburrena egin duena aldiz, Patxi López da, 3 urte eta erdi egon zen postuan. López da EAJ alderdikoa izan ezten lehendakari bakarra. Ramon Rubial ere PSEkoa zen, baina transizio garaiko Eusko Kontseilu Nagusiko presidentea izan zen bera eta ez da ofizialki Jaurlaritzako lehendakaritzat hartzen. Serafin Ajuria industrialariaren egoitza izateko eraiki zuten Ajuriaenea. Gerora Eskolapioen ikastetxe izan zen, baita Euskal Artearen Museoa gero ere. 1980-tik aurrera lehendakariaren egoitza ofiziala da. Hauteskunde gehien irabazi dituzten lehendakariak Jose Antonio Ardanza, Juan José Ibarretxe eta Iñigo Urkullu dira, 3 aldiz izan ziren garaile. Carlos Garaikoetxea izan da Nafarroan jaiotako lehendakari bakarra. Gipuzkoak eta Arabak lehendakari bana eman dute, gainontzekoak bizkaitarrak izan dira. Jaurlaritzaren historian, Jose Antonio izeneko bi lehendakari izan ditugu, baina emakume lehendakaririk ez.